Mairen abentura. Historionek Mairen eta Sugarren arteko adiskidetasuna kontatuko digu. Mai, Aitonamunen baserrera joan da oporretara, mendi malkartsu eta errekagardenez inguratutako tokira, eta udartan Maik hainbat ibilaldi egingo ditu. Sugar, mendi eta erreka horietan bizita milaka urtetatik gaurdaino, gizakiok gogoan dugun hasieratik bizidan. Maik egin ohi zituen ibilaldietako batean hasi zen guztia. Urko bere lagunarekin zijoala, landarez jositako sakangune batean, haitzulo bitxi eta misteriotsu bat aurkitu zuten. Begira, hortxe dago haitzuloa. Misteriotsua. Joe, hotzikarak dauzkat. Guazen sarreraino, bai? Guazen ba. Sugar hor barruan bizi da. Sugar? Zein da Sugar? Ez dut, izen hori sekula entzun. Gainera, nola biziko da hor norbait? Joe, zuek kalekumeak. Izaki mitologikoa zen, gure arbasoak arengan sinesten zuten, eta dragoi edo suge forma zuen. Ondo da, un Josemiel. Hain bizkorra bazara, sartu altzara inoiz haitzulo batean. Tira, ze, itzuliko algara. Ale, guazen ba, nikotza daukateta. Haitzulo horretan txegono izen Sugar boladaka, gure lurra eta lurrazpia zaintzen, eta hanbarruan zegoen geldirik gure bikote gaztearen mugimenduei begira. Erdi itzalean zegoen haitzuloaren sarrerara urreratu ziren gazteak, eta une horretan nabaritu zuen Sugarrek Mairen begirada. Ez altzion ba gaztetxoak irribarre egin. Garai batean esaten zuten izena duen guztiak izana duela. Igual gure Sugar hor bizi da oraindik. Bikoteak atzera egin zuela ikusita, Sugar isil-isilik kanpora irten zen, eta berriro Mai ikusi zuenean pozik agurtu zuen lagun berria. Mairi ordea, agurra trumoi hotsa iruditu zitzaion eta ekaitza zetorrela pentsatu zuen. Azkar ibili behar dugu. Ekaitza datorreta. Aitona, zein zen Sugar? Eta zergatik bizi zen haitzulo batean? Ba, gure mendiak alegiazko izakiz beteta zeuden. Dena zetorren, antzinako euskaldunentzat, dena zetorren lurrazpiko mundutik. Gauza on eta txarrak. Soroa konkistatzen zituzten euriak, eta euri horiek tarteka, ekaitz bihurtzen ziren. Ba, zure adinean, inguruko haitzulo bat induskatzen zebiltzan, 3 arkeologo gure etxean hartu genituen. Adi asko entzuten zituzten zuen berraitonamonek antzinako sinesmen eta ohiturez inguruan esaten zituztenak. Harreta handiz entzuten zituzten olakoak. Gainera, informazio asko bildu zuten haiek.
herriko zaharrengandik. Informazio asko. Gauza asko ikasi nituenik jendeaiekin Euskal Herriko historiaz, gure arbasuen bizimoduaz, ze tresnak erabiltzen zituzten adibidez, askotan haiekin joaten nintzeni indusketa lanetara, laguntzera alegia. Gure historian, halako interesa nuela ikusita, liburuak oparitzen zizkidaten hola tarteka, eta gauza asko ikasi nituen liburu haietan. Begira, Amaie, liburuek irakatsi zidaten kobazuloek euskal kulturan duten balio Baina sakona. aitzuloak? Nola aurkitu zituzten aitzuloak? Eta zer dago hor barruan? Izaki misteriotsuak bizitzeko adina erosoak aldira. Aitona, aitzulo bat ikustera joan nahiko nuke. Gogoratu, ingurune bakoitzean tresnak eta teknika desberdinak erabiltzen direla. Menizalea naizen aldetik esaten dizut, baina suposatzen dut espeleologian ez dela desberdina izango. Gainera, aitzuloan sartu aurretik, jakin beharko duzu zer eramango duzun eta nola mugituko zaren bertan. Jo, Aitona! Ondo da, baina aizpak esaten dizun moduan, aitzuloaren eta guk ezagutzen dugun ingurunea oso desberdinak dira. Erabat desberdina. Nik baditut aspaldiko lagun batzuk arkeologoak eta espeleologoak direnak. Esan dizudan bezala, beraiekin joaten nintzeni indusketa lanetara. Ta hor nunbainten izango ditut nik oraindik tresnak. Han garai hartan erabilitako tresnak. Eta, aitu, urko konbentzitzen baduzu, bihar bertan joan gintezke esplorazio bat egitera. Bale? Primeran! Honezkero, jakingo duzu sugar oso aiurri txarrekoa dela. Eta aserretzen denean, berak bidaltzen dizkigula ekaitzak eta euri jasak eta kazkabarra guztiak. Eta oraindik zenbait lekutan txarragoak esaten dituzte haren buruz. Hasi eske bihar kontuz zibili. Hau, txapila. Hau, dena garbitu eta ondo jarri beharko dugu. Ea funtzionatzen duena. Nola zaude? Ea funtzionatzen duzu? A ber. Ara, hainbeste denbora pasa ondoren, nola funtzionatzen duen? Magik berehala konbentzitu zuen urko ostera ara itzultzeko eta biharamunean goizean goiz abiatu ziren hirurak sugarren bizitokirantz.
Metro gutxi batzuk ibiltzea nahiko izan zuten, udako kolore eta soinu zaparra da atzean utzi eta mineralen mundu isile eta ilunean barneratzeko. Isiltasunura hausten zuen gauza bakarra urtanta erritmikoaren hotsa zen eta iluntasuna berriz kaskoan zeramatzaten argiek zulatzen zuten. Aitzuloaren ibilguan zehar aurrera eginala, txundituta gelditu ziren. Barrualdeak kolore leunez apainduta ageri zitzaien, itzalak arrokan forma misteriotsuak irudikatzen zituen eta sabaitik zintzilik milaka estalaktita dizdiratsu ikus zitzaketen. Paisaia arrotza baina aldi berean erakargarria zen, misteriotsua benetan, baina aldi berean jakinmina eragiten zuena. Bisitaldiaren une jakin batean, Maggi bere lagunetatik aldendu zen, lekuak zerion gelditasunaz gozatu nahian. Lurraren barrunbe gozo hartako araztasuna eta freskotasuna sentitu nahian. Orduan Maggik, estalaktita berak baino gauza arraroago bat sumatu zuen. Han non zegoen sugar hitz egiteko irrikaz. Ez izutu, Maggi, sugar naiz eta nire bila zabiltzala entzun dut. Hemen txenaukazu ba. Ara, handiagoa zinela uste nuen. Eta nire ikustxakurra zu baino handiagoa da. Haitzuloan barrena, enaiz ba nire berezko tamainan ibiliko. Mitologiako izakia naiz, ez gizakia, eta egokien zaidan neurria hartzea daukat. Bestela, zure espezieak aspaldi akabatuko ninduen. Arrazoi duzu, gizakiok ez gara fidagarriak. Tira, gauzak adi-adi aztertzea gustatzen zait. Eta askotan, ibilia naiz mendi hauen barrendik, naiz kanpotik. Aldatzen ikusi ditut, ez baitira beti honelakoak izan. Aizu, sugar, astun noiek badatoz. Hitz egingo dugu. Oso interesgarria iruditzen zait zure mundu bitxi hau. Egia esan, aspertu egiten naiz batzuetan, eta zure adiskidetasuna atsegina izango zait beti. Garai batean, inguruko gizakiak izutzen divertitzen nintzen. Baina azken urteotan, oso lanpetuta daude denak, eta ez didate jaramon handirik egiten. Nahiago dut haiengana ez gerturatu, nahi duzun arte, Maggi. Zeinekin ari zinen? Zerbait gertatu zaizu? Min hartu alduzu. Galdera denak irunaka egiten aldituzu beti. Ez da ezer izan. Hor barruan begira nengoela kolpetxo bat hartu dut buruan. Besterik ez. Eskerrak asko ondo jarritan eukan. Venga, goazen kanpondera. Gezurra badirudi ere hemen daramagu iaia 4 ordu. Eta baserrira bueltatzeko ordua da. Venga. Ibilaldi hura bi gazteontzat pizgarri izan zen, eta baserrenazko bidean lurrazpiko abentura gehiago antolatzen hasi ziren. Aitonaren aholkuei kasu eginez, espeleologian aditua zen talde batekin harremanetan jarri ziren eta espeleologia teknika konplexuak ikasten hasi ziren. Lehenengo praktikak kareharrizko horma xume batzuetan egin zituzten, baina Maggiri eta Urkori izugarri altuak iruditu zitzaizkien.
Beste zulo batean aurrera egiteko oinarrizko teknika ikasi ondoren, bihar aralarren dugun bordara igoko gara. Eta prestatu dizuegun leize batera jaitsiko gara. Egun batzuk igaro ondoren, ikastaroko arduradunen ustez gure bikotea prest zegoen lurpea arakatzeko lanetan ziurtasunez aritzeko eta sima batera sartzeko estreinaldia antolatu zuten. Espeleologoek leku malkartsu hartan bazuten aterpe bat, simak esploratzen jotake aritu ondoren ongi merezitako atsedena hartu eta indar berritzeko erabiltzen zutena eta harantz abiatu ziren. Etorri pixka bat, mesedez. Etorri pixka bat. Aterpean, simarako bizita prestatzen hasi ziren, eta jada espeleologo berriak zirenei esplorazioaren xetasun guztiak eman zizkieten. Bihar ikustera joango garen, Kobazuloko planoak erakutsi nahi dizkizuen. Ikusten duzuenez... Espedizioaren ibilbidea eta xedea zeintziren argitu ziren, eta irakasleek nahiko lan izan zuten urko kirudi arraroak ageri ziren planoi buruz egiten zizkien galderei erantzuten. Nola esaten da rampa? Aldapa. Aldapa. Malda. Malda eta galeria horizontal bat. Ondo bagabiltza, Kobatik doan lurrazpiko ibaia ikusiko dugu, Ibaia hemen dago, bale? Espeleologook egiten dugun gauza garrantzitsuenetako bat kobazulo eta itzuloen neurketa izaten da. Adibidez begira. Zer da? Hori klinometroa da, eta bestea brújula. Kuadernoa. Metro eta arkatza. Ikusi, begira. Zein datsua den, Txorroskilo eta dena dugu. Honekin ateratzen dugu kobazuloaren inklinazioa. Eta hemen idazten dugu. Eta honekin hartzen dugu kobazuloaren norabidea eta baita ere hemen apuntatzen dugu. Ikusi. Distantzia, norabidea, kilo... Eta gero metroarekin. Ezkerra, eskubia... Hori, joan zaitea aruntzen. Zertarako? Gure geroko esploraziorako eta ikerketarako, bai? Zaila da planoak horrela egitea? Ez da bat ere zaila. Begira, horrela neurtzen da. Bi begiak irekita mantentzen dituzu eta ikusten duzu marra horizontala. Jarrai dezagun planoekin. Plano honi esker beharko dugun materiala aurre ikusi dezakegu. Begira, arretaz. Hemen ikusten duzuenez, hasieran 30 metroko zulo bat daukagu. Eta zatikatu egiten da bitan. Hortaz, beharko duguna da, soka, mosketoiak eta bat. Arratsaldean, espeleologia taldearen langunea ezagutu zuten. Paisaia harritsu, gris eta soil batean zehar ibili ziren. Apenas zegoen landarerik, pitzadura, zirritu, malkar eta zulogunez beteta zegoen ingurua, eta arreta handiz eman behar zuten pauso bakoitza, askotan harrizarri saltoka ibili behar izan zuten. Karsta zen. Espeleologoen paradisua da hau. Karsta garatzen da hemen. Hitz ulertezina irudituko zaizue, baina espeleologian ibiltzen bazarete,
askotan entzun eta irakurriko duzue hitz hori. Biharamun goizean, espeleologo berriak urduri esnatu ziren lehen esplorazio zail baten aurrean ohikoa denez. Materiala zakuetan sartu eta goizotzari aurre eginez, helmugarantz abiatu ziren. Sima, handia, iluna eta ikaragarria iruditu zitzaien, eta haitzetan zirritu eta pitzadurak nona jageri ziren. Tresneria atera eta berehala hasi ziren soka eta inguraketak jartzen. Maggi aldendu eta inguruari begira jarri zen. Espeleologo batentzako paradisua pentsatu zuen, sabelean sentitzen zuen korapiloa askatu nahian. Ai, ama! Hau sustoa. Barkatu neska, zure deientzun dut eta etorri egin naiz. Ezagutzen dituzu mendi hauek? Esaten dute denborarekin mendiak aldatzen doazela. Baina mengo patxada eta baretasuna ikusita sinestezina ematen du. Mendiek eta paisaiek ere adina dute, eta jaio eta zahartu egiten dira haiek ere. Lurra etengabe ari da mugitzen, eta sortu zenetik igarotako milioika urteetan zehar kontinenteak lekuz mugitu dira. Elkarren kontra jo dute, mendiak sortu dira itsasoetatik, mendilerro luzeak igatu eta lautada bihurtu dira. Gizakiok urtetan neurtzen dituzue gauzak, eta zuen bizialdian oso aldaketa gutxiez jabetzen zarete, zuen espeziek sortutako hondamendiak eta suntsipena ez badira. Unibertsuaren edo lurraren erlojuarekin neurtuta ordea, ez dago halako gelditasunik. Aldaketak eta mugimenduak lotura estua dute eta izadiarekin. Ze esan nahi duzu, mendi hauek ez direla beti hemen egon, eta geroan desagertu egingo direla? Hala da, oraintxe bertan eserita gauden leku hau, koralezko uharri bat zen orain dela 180 milioi urte, eta itsaso tropikal baten azpian zegoen. Baina nola liteke itsaso bat mendi bihurtzea? Urak eta haizeek mendiak igatuz joaten dira milioika urtean zehar. Eta azkenerako guztiz desegin eta ibaiek itsasora eramaten dituzte mendiaien jalkinak. Hanpilo handitan metatzen dira, eta geroago lurrazaleko mugimenduek eraginda, jalkinaiek azaleratu egiten dira berriro. Mendi bihurtzeko berriz ere beste ziklo bati ekinez. Bai, egia esan askotan jakina izan dut. Zaparrada gertatu ondoren edo luiziak gertatzen direnean, etortzen den ur lokaztu hori nondik ote zetorren. Kontua da, gure mendiak igatuz doazela. Zuhaitzak horregatik dira hain garrantzitsuak. Haiek gabe igadura handiagoa izango zen. Baina orduan, paisaiak zergatik dauzka hainbeste kontraste mendi handi eta txikiekin? Leun eta malkartsuekin? Mendi guztiak ez daudelako haitz berdinekin eginak. Haitz batzuk biguinakoak dira besteak baino, eta urak modu desberdinean igatzen ditu batzuk eta besteak. Hango tontor grisia vertikal hoiek adibidez, kare harrizkoak dira. Harri horrek oso ondo eusten dio ibaien igadurari, baina badu bere ahulunea ere. Erraz disolbatzen baita uretan, eta horrelaxe sortzen dira itzuloak. Tira, Maggi, bagoaz bera. Sugar, leize horretara jaitsi behar dugu orain. Urduritxonago mendi horren barrura joan behar dugulako, eta... Zu ez zaitez kezkatu, ondoan izango nauzuta denbora guztian.
ikusgarria, ezta? Argi dago hau beste mundu bat dela. Hemen beste sentsazio batzuk sentitzen dira. Simaren oilean poztasuna sentitzen zuten, izan ere leku hark sentiarazten zizkien sentsazioak ordura arte imaginatutako guztia gainditzen zuten. Bueno, deno gaude, ezta? Venga, jarraitu niri. Zuloan bera jarraitu zuten. Naturaren mineral sorkuntza erakargarri bezain, iradokitzaile ura definitzen zuten forma eta kolore bitxien artean. Espedizio buru zuten espeleologoak geratu eta begien aurrean zuten ikuspegiaren berezitasuna azaldu eta forma liluragarri haiek zerk eragindakoak ziren esaten jardun zitzaien. Putzu gehiagotan bera egin zuten aktibitategunera iritsi ziren arte. Ur lasterraren hotsak bisitaren helburua iragarri zuen eta aldi berean espeleologia sistemaren barren-barreneko maila erakusten zuen. Mailiri harrigarria egin zitzaion leku bitxi hartan ur laster gardenura topatzea. Zenbat gauza zeuden oraindik ulertzen ez zituenak. Lur barruan 100 metroko sakoneran zeuden eta errekak aurkiz ditzaketen, edo Aitonamonen baserriak kabitzeko hainako espazio zabalak, txundigarria benetan.
Ara, Sugar, momentu ezin hobean zatoz. Liluratuta nauka guzti honek. Izoztuta dago ura. Begira, arearria gogorra da, baina urak disolbatu egiten du. Ikusi duzu zenbat arrakala dituen haitzonek, eta haien gainean jauzika ere ibili behar izan duzu. Kraterren antzeko sakonuneak ere ikusiko zenituen. Euri ura tarte hoietatik denetatik sartzen da, poliki-poliki, barru-barruraino. Eta han, beste ur korronte txiki batzuekin elkartu, eta ikusten duzun hori bezalako erretenak sortzen ditu. Beste batzuetan, benetako ibaiak ere sartzen dira lurrazpian. Baina norbaitek ireki behar izan ditu zulo hauek ura pasatzen usteko, ez da? Aitza, disolbatzen duen ura bera da arrakalak handituz doana. Milaka urte behar izaten dira prozesu hori osatzeko, baina ura eta denbora lagunak dira, bien artean gauza ikusgarriak egiteko gai dira. Nora doa erreka hau? Lurraren sakonetan galtzen da? Ez, lurpeko ibaiek ere beren bidea osatzen dute. Eta geologiak agintzen diena betetzen dute zorrotz-zorrotz. Kareharrizko mendietan hoi dauden iturbururen batetik atera arte. Espedizioko kideek neurketak egin eta oharrak idazten zituzten, eta adierazi zieten lurpeko errekaiek garrantzitsuak zirela eta bere horretan mantentzea beharrezkoa zela. Gaurko irteeraz baliatuko gara ibaiaren datuak hartzeko. Horrela, sorrera ezagutuko dugu, nondik datorren eta daukan kutsadura. Gizaki jarduerak ondorioak dituzte hemen. Nabarmenetako bat, uraren kutsadura. Ikusten duzunez, badago ni bizi naizen lurpeko mundu hau aztertzeaz eta zaintzeaz arduratzen denik. Horrek halako lasaitu bat ematen dit, beti egongo delako era guztietako informazio geologiko, hidrologiko eta historikoak gordetzen duen mundu liluragarri hau babesten saiatuko denik. Tira, ikusten dut bazoaztela kanpora berriz ere. Gure mendietako beste leizeren batean aurkituko gara hurrengo batean, eta zure galdera guztiei erantzuten jarraituko dut. Asko daukat oraindik zuri kontatzeko. Lurpeko bizia salduko dizut, edo gizakiek aitzinako denboretatik haitzuloan nola erabili izan duten adibidez. Baina garrantzitsuena zera da. Hau dena eman dizun ama lurra, izadia alegia, maitatzen jarraitzea.